Hemen gara berriz ere seskulari berri bat aurkezteko prest. Oraingo honetan, aitatasuna izango dugu hizpide. Gai honen inguruko hausnarketa piztu nahi dugu, eta horretarako, zarauztarrei galdetu nahi izan diegu, aita izateak ekarri dizkien onurak eta kezkak besteak beste. Horrez gain, maiatza ekaina inguruan emakumeen etxean antolatu zuten aitatasun tailerra aprobetxatuz, tailerra eskaini zuen irakaslea, Mikel Arakistain elkarrizketatu dugu. Berak, tailer horretako irakasle bezala, gaiaren inguruko hausnarketa politak partekatuko dizkigu. Animatzen? Gehiena harrituna izan da zenbat kostatzean eta ze zaila da ume bat ondo ezitzea. Emateu berretxa dela, emateu gauza guztik idatzita daudela, baina gero hastetzen egiten ikustezu gauzak ondo egitea komplikatu da dela. Eta askotan ordu asko sartzeak konflikto asko ekartze dituela, baina gero alarga produktibo izango gala eta denentzako onura guna. Gauza askok, urte batzuk badia aita naizela, 8 urte bai. Eta, klaro, hasieran bizitzen ohituta, lasai, norbere rimora eta hola, batean, beste hartura batzuk hartzeak lurrikara handi bada, baina, japin lurrikara pasatakoan ohitzen da bat, bizimodu berrira, orduan, guztua bai. Harritu, egitea esan harritu etxiek, ezarrekin. Utxura bera, banitxak osadak eta hola aurretik eukita, orduan, pixka preparauta ez. Ez ustean azken harrapatzek, leheno bizi izela inaeken egiten. Eta gio, etortze ditukela txiki hauek eta behaiekin pentsatzekela, orduan ahola asko zelotu hau ezin dekela inaeken egin. Beti pentsatu berde behaiekiko, eta horretxek. Oraingo honetan Mikel Arakistain dugu hemen, bera egon duzen emakumeen etxean, aitatasun tailer bat antolatu zuten. Eta pentsatu genuen, oso ideia polita zala, bera hemen egon dela aprobetxatuta, gai horri buruz hitz egitea eta gai horri heltzea. Bera Gasteiztik dator, badute elkarte bat, deitzen dela Ongiz ezberdin elkartea, gizonak alderantziz. Eta horraz izinen zure ibilbidea, gai hauetan hausnartzen eta sortu zen beharra aitatasun tailer batzuk egiteko eta horretan hasi zinen, ezta? Kontatu iguzu pixka bat. Bai, nire lehenengo alaba jaia aurretik aita talde batean hasi nintzen eta hortik aurrera gizon talde batean jarraitu zuen izaten eta ordutik jarraitzen dut. Eta ondala 4 urte taldeak dinamizatzen ere hasi nintzen, eta lehen aukera izan dut, beste leku batzuetan, Gasteiztik kanpo, aita tailerrak egiteko aukera. Zer moduz esperientzia zarautzen? Hemengo aitak zer moduz ibili dira? Oso inplikatuta, guztiek ezin dute etorri izan, baina 6 bat bintzat 6 guztietara etorri dira, eta oso inplikatuta, oso parte hartzaileak, giro nik uste ederra sortu dugula. Badauzkagu batzutan olako aurreiritziak ezta, eta hemen izan da talde bat gogoakin, ez? Zergatik uste duzu saio hauek garrantzitsuak direla, Mikel? Ze ekarpen egiten dituzu gizarteari, aitatasunari? Nik uste dela lehenengo gauza gelditzeko aukera bat, ez? Gizonak edo aitak gelditu, begiratu nola gauden, zer egiten ari garen, zer ez, zer beharra dauden gure inguruan. Eta aldi berean, gizonen artean, aitanen artean, konfiantzazko giro bat sortzeko aukera, ez? Lehiakortasuna alde batera utzi, juizioa alde batera utzi, eta entzun. Besteak zer esaten duten, ikusi, ez gaudela, guztiok gaudela, beto esan da, esparru antzekoetan, arazo antzekoak ditugula, kezkantzekoak, ez gaudela horretan bakarrik. Eta hortik, behin giro horretan sortuta eta hor konfiantza hori sortuta, ikusi zer egin dezakegun, berdintasunerantz joateko, zein izan daiteken gure papera, gure rola, zer egin dezakegun aita moduan, gizon moduan. Hundiak, ez? Mundua hainbeste aldatu da,
eta hainbeste da aldatzen, lehen nire aitaren ereduak eta euskat, ez? Nola juten zen lanera goizeko 8:00 eta iluntzeko 8:00 arte etzan azaltzen, eta etxera etortzen zanean, aite izateko beste eredua zen, ez? Orduan, nik uste ez daukala zer ikusirik, ez? Ama etxean egoten zen, gaur egun biak ari dira lanian orokorrian, ez? Beste familia eredu pila bat ere badaude, orduan nik uste gauzak asko aldatzen nahi dela, gizartea aldatzen nahi berean, eta nik uste hauek ere beste aita eta beste ama batzuk izango dira. Nire kasu mintzaren, lehenengo aitak ez ziala umeekin egoten, izatezala umea eotezan aitakin, ez aita umeakin. Eta nik uste aldatu dela, eta gaur egungo gizarten saiatze gara umeekin egoten, eta beak behar ditun beharrak setzen. Gu egon itega behekin jolaste dugu, eta nik uste gertugoko gehala eta entzun ere gehiago egiteula. Umea ez da gure ondo egon behar duen pertsona bat guri entzuten, eta guk esan dako egin behar duen baizik, eta umeak badaka bere inteligentzia, eta askotan arrazioa bai, eta batzutan inbertzaio eman, da beste batzutan beak jakin behar du onartzen. Ezberdintasun asko, nik lehenoko gure gurasoak mirestu ditut, batez ere ikasketik gabe, beren zenakin bakarrikan jakintzuelako gu ondo ezten. Ezik eta on bat eman ziguen, bat ere ikasketik eduki gabe eta batez ere mugak jartzen, frustrazioak kudeatzen eta askotan ez esaten, ez? Eta iruditzen zait gaur egun hori asko falta dela, asko falta zaigula, ez? Eta gaur egun ez nahi gehan gure umiak edo gure gaztiak, ez dakit, ure peletan nahi gehala ezten, erosotasun guztiak emanez eta errestasun guztiak, ez? Eta askotan ez dakigula ez esaten, eta horrek kaltea handi egiten nahi zaiela. Zer ezberdintasunak ikusten dituzu edo dituzu elkartean aitatasun kontzeptu horretan, ez? Nola aldatu da zeintzuk dira? Egia zen asko aldatu dela, gizartea aldatu da asko, lana, lehen agian gizonek lan ordua askoz gehiago egiten zituen kanpoan, batzutan amak etxean egoten ziren eta zaintza partekatuta zegoen, partekatuta ez, amak hartzen zuen zaintzaren zama guztia. Orain gehiagotan, bikote gehiagotan biek egiten dute lan, orduan, baina batzutan solapatu egiten dira eta beraz behar dute beste norbaiten zaintza edo instituzio batek, eskolak. Horretan baimenak, Institut Nazionalki eman diren baimenak eta pixka bat gonbidatzen dute gizona ere sartzera, ez? Bai, zerain arte murrizketak, zaintzako murrizketak edo astedentziak, oraindik ere emakumeak askoz gehiago hartu izan dute. Orduan, badago aurrerapena esan, edo bintzat implikazio handiagoa itengan zaintzan, baina oraindik oso iruditzen zaizu, oraindik badugula lana, ez? Oraindik badugula lana, bai, guztiz orekatua. Igual gizona bizitzan zehar edo historian zehar egondu da kanpoari begira, ez? Munduari begira eta kanpoan egiten zian lanei begira, ez? Hola espezializatu da eta emakumea barrukoa, ez? Eta ze onurak ditu gizonak barrura begiratzea edo gizonak lan hauetan inplikatzea seme-alabekiko edo sistemarako. Ze uste duzu onurak izango ditula, ezta? Bai, binkuloa sortzeko, umearekin binkulo hori sortzeko, gure emozioekin konektatzeko gizonek, bai, aukera handia da. Lehenengo umea batez ere jaiotzen denean, hor aldaketa, igual guztiok ez dugu esango guzti gertatzen zaiela, baina aldaketa bat gertatzen da askotan. Momentu zaurgarriagoa da, vulnerableagoa da, emozioekin konektatzeko aukera... Ezin hobea, ez da? Ezin hobea da, bai. Baina, klar, urtetan eta urtetan ez bada egon aukera hori, igual beldurra ere eman diezazuke konektatzea horrekin, ez? Jaio berri bat zure aurrean eta horrek suposatzen duen kezka ardura eta emozio guzti horiek, ez? Orduan, ze jarrera hartu dezake gizon batek horren aurrean, edo horreri begira, edo bestela, ze iruditzen zaizu? Batzutan ihes egin dezakete, bai, eta ihes egiteko aukera asko dago, gizarteak aukera asko ematen ditu ihes egiteko, arlo ekintza daude, kirolak, lanean jarraitu, inkluso lan gehiago egin,
aukera asko badaude, baina nik esango nuke ere aukerak badaudela egoteko, geratzeko, familien egoteko. Eta umeei eta familia sistema guztiaren onurak zer dira, ez? Aita presente horrena, ez? Zeintzuk dira? Nik esango nuke aitak ez direla ezinbestekoak, badaudela aitarik gabeko familiak, baina egotekotan aita baldin badago ordezka ezina da. Aita baldin badago, baina kanpoan baldin badago beti, aita ausente bat izango da, baina aita modeloa, erreferentea, hor egongo da. Orduan, aita egotea, presentziarekin eta arretarekin seme-alabekin egoteak, beraiei ere transmititzen die nolabait garrantzitsua direla. Nire aita hemen dago, ni garrantzitsua naizelako. Ez baldin badago, ez dakit, berarentza garrantzitsua naizen edo, igual ez daukat hain garbi. Eta familiaren sama lanean, zaintzakudeaketan arintzen du. Familiak nahiko txikia dira gaur egun, familia nuklearrak ditzen digula, eta batek ez baldin badago, orduan besteen sama asko esan dirago izango da. Aitaren maitasuna ere oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, aitaren garrantzitsua, eta hori jasotzen da. Eta guk ere, guretzat ere, aukera badago maitasun nolabaiteko trukeri gabeko maitasun bat, edo inkondizionala den maitasun hori sentitzeko aukera eta transmititzeko. Kezkak beti otituk ez, aurrena umian eziketa hori ona nahi joak eman, eta bostan hau ikuste jo onena ematen nahi gela, baina igual ez gaitu gai onena ematen. Eta orduan, kezka hori dek, umian eziketa on bat ematia, guri eman diguen bezala ez. Batipat ikusitak gizartean nola dijoan, etorkizunen hemendik urte askota, gure kasuan gure semeek zeokiko duten ingurun, ze jendekin elkartuko dian. Eta ameste gauza txar entzuteia bai telebistan da bai komunikabideetan, berroain ondo egiten nahi gehan, eta berroain nahiko segurtasun ematen nahi dien gure semei eta gauzak ondo erakusten nahi gehan, gero behaiek etorkizunean hortaz goatzeko eta gauzak ondo egiteko baita. Ze kezkazkazu egunerokotasunean? Haundileak, ez dakit. Adibidez dela gutxi Trump tirokatu zuten hortan, ez? Eta semea galdetzen dut zergatik eta nola, ez? Edo Ukrainiako gerra, edo pateratan datozenak, edo gero eta uda beroagoak, edo klima aldaketarenak, ez? Edo aniztasun ekologiko gero eta urriagoa. Claro, guretzat eraikitako mundu bat beste entzat geldituko da eta kezka handia daukat ni behintzat, beste hemen daudenei beste mundu utziko diogu, bai. Gizon bat nahi duela aitatasunean nahi dula, baina ze trabak aurkitzen ditu, ez? Ezik esan duzun moduan, erreferente gutxi dauzkago edo eraikitzen ari gara. Eta orduan mundu emozionalekin hori konektatzeko hor zailtasuna ditugu. Asko errazago egiten zaigu arlo sozialetara joan edo umeekin jolastu, baina emozioak hartzen direnean amari bideratu edo hor zailtasun handiago dauzkagu. Ni gainetik irakaslia naiz eta orduan askotan tokatzen zaite gai hau. Beste gurasoekin, baita ere lagunekin eta nire lanbideekin ere, nire lankideekin, ez? Orduan askotan gaia izaten da nire bizitzan behintzat oso ohikoa. Gauza bat egia esan asko hitz egiten ez dana. Nik esango nuke askotan hitz egiten da igual nik entzutenagatikan zelan ematen duen eta puf, baina gero ez da hitz egiten ez da ze irten bide. Nik uste gizarte honetan dena politia erakuste deula, Instagrameko kontun, Facebookeko kontun, eta gero horratzen dago mierda guzti hori dela esaten. Ze zaila dan, zenbat ordu sartu barrian, da zenbat kostatzen dan, eta urte askotan egiten dezun lan guztiak onura ez da ikusten, oso txikia da, etorkizunen suposatzet izango ala, baina ez da asko hitz egiten. Bai noski, hori da, gure terapia guandala gutxi honeiz hemen parkean beste aita batekin, eta hizketan ez, eta zeigun ondo zerrez, pazientziak, gauak, goizak, nola egan kudeatzen guaino opor garaian izan da ere,
beste lako neke batzuk ere sortzen dira, eta noski baietz, hori nik uste ariketa daukagun ariketek onenetakoa dela elkarrekin egon, jardun eta terapia modura hartzea, ez? Elkarrekin egotea. Hor uste duzu gizonen elkarrizketetan ginkestan agertu da, ez? Batzuk esan dute baietz, beste batzuk ezetz, baina gehienetan gizonen elkarrizketetan edo gaietako bat dela eziera, oraindik ere, egongo dira batzuk, baina zuri ze iruditzen zaizu? Nik aierretan eta aitekin partekatzen dudanean gehienetan ez da ohikoena gaur egun. Gizonen aiten artean heziketari buruz hitz egiteak. Batzutan gertatzen dela amekin, beste seme-alaben amekin hitz egiten dugula, baina ez aitekin. Eta... ezaguna egiten zaigu. Kalor ezin egona sortzen zaigu, gure beharrak, kezkak, ez dakidala batzutan partekatzeak, eta besteak entzutea, konsejurik eman gabe, batzutan behar duguna da norbaiteko entzutea. Eta horrelako harremanak zailak egiten zaizkigu. Zailak egiten dira, ez? Bai. Umekin egon, ez da zer gehiago behar. Behekin egon, behekin jolastu, eta goxotasuna eman, eta babesa, eta erakutsi behaiek konfiantza behar duela, eta behin personalidadea lantzen lagundu. Denbora behaiekin disfrutatzeko, sufritzeko eta bizitzeko. Denbora da netzako klabia, behaiekin egotea, ahalik eta denbora gehiena. Irudipena daukat, umeak gero eta aparkatuago dauzkagula modu askotako eskola edo aisialdi edo alakotan, eta uste beraiek gurekin egon nahi dutela eta guri behaiekin egotea dagokigula, aita izan genula, erabaki genulako. Ezaguarra nik uste jat guraso bakoitza deke laguna eta alderdi onak egot ditu eta alderdi txarrak, eta txarroietatik ikasi bete guna hartzen ez. Batzutan gogorrak izatea ditu, baina gogorroitan hartu berko ona izaten guk hartu duen bezala, azkenen bizitza gogorra izate batzutan, momentu batzutan, hortik hartu. Badao, hainbeste aitentzat, olako exigentea den rol bat edo ze iruditzen zaizu? Nik esango nuke ez dela exigentea, normalean, eta alderantziz eskakizun aita, gaztelera esaten den moduan padrazo bat izateko eskakizunak askoz bajuagoa direla. Gurdiarekin biltzen bagara kalean, edo ume txiki bati elikadura baten badiogu, edo eskolara askota joaten bagara bila, nahiko erraz izaten da entzutea zelako padrazoa zaren. Orduan, eskakizunak nik uste bajuagoa direla. Hala ere, umearen beharrak berdina dira. Esan nahi dut, beharrei erantzuteko exigentzia berdina izango berlitzateke aitarengan eta amarengan. Orduan hor daukagu erronka. Askok esaten dute hori, ez? Aita ona izateko denbora eskaini, ez? Eta zer esango zenuke ados zaude horrekin? Bai, denbora eskaini eta egon. Kalitatezko denbora, ez da? Kalitatezko denbora izatea. Bai, ez hainbeste gauzak egiten egotea, ibiltzea, baizik eta egon, hemen, presentziarekin eta arretarekin. Zelana, Mikel? Zelana, bai. Ze badirudi gainera denbora galdua dela, ez? Egotea ume txiki bat ez duela bizira ez zer egiten, zertarako egon hori da, nola hain txikiak direnean edo gaixorik daudenean, ez? Egote hori gizarte bezala ez digute baimentzen, ez? Da denbora galdua, produktiboa ez dana, ez? Eta gero epe luzera ikusten duzu ezetz, ez? Badala, baino hortzaudenean ze zaila, ez? Ze zaila, zenbat aldiz esaten diguten umea, aita ikusi, hartarako egon behar zara, batzutan ezer egin gabe besteak jolasten ari diren bitartean parkean edo beste nonbaiten, hor egon, esaten dutenean aita begira, begiratu ahal izateko. Zuretzat aitatasun, osasuntxua, ez dugu esango ona edo txarra, ez gara horretan sartuko, baina aitatasun arduratsu bat izateko edo osasuntxua izateko, zerbait gehituko zen nuke? Aipatzen dugun zerbait esaten da, alde batetik biktimizazio bat, pizkatxo bat kentzea, nolabait igual gu nola ez zituak izan garen horretan, niri horrela ez zitua esan nahi zenez, ezin dut beste zer egin.
eta sartu algara, erori algara horretan, ez dakit beste modu bat egiten. Hori alde batera kendu, eta bestetik ere, gizonen zapalkuntzaren, sexismoaren zapalkuntzaren zama guztia gure gain hartu, eta errudun sentitzea. Hori ez du bat ere laguntzen. Orduan, biktimizazioa kendu, errua ere kendu, eta erantzunkizuna hartu. Gu daukagun aukerak eta gure gain hartu, eta... Ondila, poz ikeragarria da, ez? Hauen bezarka, musuak, hauen marrazki politak jasotzea, ez da hori, ez da, kaiet. Egunerokotasunean daun poz hori, zarata hori, lasaitasuna ere bai, ardura ere bai. Jo, ez dakit, bai, bizitza handiena, ez? Eta hauekin bizitza asko izaten dira batea, bai. Ni bi ala dazkat eta eragina ikaragarria. Ze azken finean badia zure bizitzan hartzen dituzun ardura esango nuke handienetakoa, ez? Handiena ez bada, bi pertsona zure arduran hartzia eta gero gaina beraiek ez dira, eta horrek zure bizitza guztia aldatzen du, ez? Ez bakarrikan beraiek umeak dianean, baizik eta bizitza guztirako, ez? Eta orain alba izut galdea pertsonal bat egin, zuri aitatasunak zer ekarri dizu? Zer eman dizu? Niri eman dit, maitasunekin kontaktatzeko aukera handi bat. Nire burua hobeto ezagutzeko aukera, eta beste pertsonekin harremantzeko modu sakonago bat, gertuago bat. Oso orekatua da. Egia da lanan arabera baita, segun zenek hartu erun estedentzia, desorekatzen dela. Baina kasu honetan, ni nola nire estedentzi bat produktiboa gadan, umeekin ordu asko ni sartu ditut. Alare beti ama izangoa, eta hori inoiz ezingo du biologikoki, inoiz ezingo du aldatu. Baina egia da aita presente batek, azkenen lortu nahi duna. Bueno, ia beak ere zer dira honez, ni saiatzen naiz alik eta orekatuena izaten. Uste eta ardurak banatuta euskagula, batek gauza batzuk, bestiak, eta hori alik eta modu orekatuenean eramaten saiatzea gala, baina gustatuko litzake galdera hori behai ere egitea. Zer itzi daukazu beraiek esaten duten honetan? Gorturatzen da asko ere. Gure ikuspunta izan daitekeela, etxean 50% ematen dugula, eta gure bikoteak ere, eta beraiek amei galdetzean portzentaiak aldatu egiten dira batzuetan bintzat, ez? Imarko litzake zerrenda bat, zeintzuk dien lanak, zeintzuk dituzun zuk nik ikusteko, ez? Pixka bat, ez? Hau partekatzen dugu tailerretan, atazen lista zabal bat, eta hor ikusi zenbat egiten duen bakoitza. Eta proposatzen dugu, batzutan igual hotza dirudi bikotearekin hitz egin eta zenbat denbora ematen duen bakoitzak gauza, baina hotzagoa izaten da, haserre bat egotea eta ez dakiz zenbat denbora egon hitz egin gabe. Edo, orduan zuenka eseritzea bikotearekin eta ikusi nik hau egiten du, zuk hau beste hau, ze batzutan igual zuk esatuzun ez dugara konturatzen besteak egiten duena. Beti bezala komunikazioa, ez da? Oso garrantzitsua. Kargatzen ari naiz, gehiegizkoa izaten nahi da, nagola nekatua, ez? Eta besteak hartzea, ez? Bestea nekatua dagonean, ez? Hor komunikazio batekin, ez da? Eta adostasunak izatea, zu zer behar duzu. Zeintzuk dira zure beharrak, zeintzuk dira nereak, nola iritsiko gara hauek biak, behar hauek betetzera. Eta batez ere, zintzu dira umearen beharrak eta azentuko ditugu. Eta hor, hitz egin adostasuna lortuz. Gogoratu Zarauzko sexu aholkularitza egoitzan Zuberoa kalea 22 atzealdean erabateko konfidentzialtasunez zure kontsulta bakarka edo bikoteka aurrez aurre egin dezakezula. Telefonoz edo online